Bueno, kaixo, nanteseko ikusle guztioi, pena ondisa dakat, ez naizela hor, ba, zuekin, pelikula orkesten, aurretik amamak inegonda nago festival hontan, eta, bueno, izasan oroipen oso politxa dauzkat, bueno, ba, pena ondisakin, baina, bueno, ba, distantzian, pixkate kontatuko zuet, Arzak nundik nora sortu dan. Eta, bueno, pelikula hau berez enkargu bada, bainaite koizetxeak egindako enkargu bat. Eurak eukizuten, ba, ideia Arzak, Juan Mari Arzak zukaldari handiaren, ba, inguruan dokumental bat egiteko. Eta, bueno, ba, nirekin kontaktuan jarri zienian, ba, bueno, benetan, ba, oso... Ez dakit, ba, ideia oso polita iruditu zitzaian, eta pixkate aztertzen hasi nintzen, ba, ba nundi nora heldu personaje honen ba, ibilbidea, ero pelikula nundik nora joleiken, eta bueno, ba, berez gai asko daude Juan Mari Arzak eta Arzak etxearen inguruan interesatzen zaizkidanak, ez? Alde batetik, ba, etxe hori, ba, 1987an sortu zala, jatetxe bezala, eta ordutik, belaunaldi, ba, bertan jaten eman dute, ez? Eta beti testigua pasau izan da urrengo belaunaldien. Da gai bat, lehenera, maman ere, asko, bueno, jorratu nuena, interesatzen zait asko. Eta beste alde batetik, uste dut oso interesantia zala, ba, garaia, momentua, ez? Berez, Juan Mari Arzak, ja, bueno, ba, bere edadean aurrea dua, eta bere alaba Elena, ba, bueno, ba, testiko, ero, etxe horren jarraipena, ba, bere bizkar gainean hartzen ari da, eta, ba, pixkate pelikula erabili dugu, ba, testigu izateko, ba, momentu honena, ez? Eta, berez, Arzaktarra nahiko, bueno, ba, diskretua dia, zaitze asko gustatzen euren ba, buruataz asko hitz egiten, baina, ba, azkenean lortu nun inguruko jendeari ba, ba, deituta eta kamera aurrean ipinita, ba, ba, etxe ontako eta familia honen ba, retratu nahiko fidela egitea, ez? Uste dut pelikula oso, bueno, garai baten esan daiteke ba, euskal sukaldaritza berriaren ba, ba, bueno, garai aura ondo kontatzen duela, oso momentu importantia, oso erlazio handia zuela gainera ba, ba, Frantziako sukaldaritzatik, berez handik ekarri zutelako onera ba, ba, ideia hori, ez? Eta, bueno, ba, alde horretatik oso, bueno, interesantia izan da pelikula batez be ikasteko, niretzat, eta, bueno, uste dute, aparte humore askoko, ba, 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 bueno, ingurunea dakala Juan Mari Arzakek, eta, bueno, ondo pasatzeko aukera izan dugu, ez? Eta, bueno, bazuek ere, ba, espero dut ondo pasatzea, eta, aber, datorren urtean, da egun aukera, ba, beste pelikula batekin, edo mendik urte batzutara, ba, zuekin elkartzeko. Eskerrik asko, merci beaucoup.